Ba, dudarik gabe, lagun handienak Amaiur taldekoak. Ze asko batzu bentsat ez diren ezagun aurretik. Egia esan, batzuk ezagun, elkar ezagun egin ginen kanpainan. Eta baina gauza bada ezagun egin eta hori kanpainan, ze konpartitu behar izan ditugu hainbat ekitaldita, baina gero horre guztiak eduki du kriston zez aurrerako bide bat egin dugu edo egin du horrek Madrilen. Zea Madrilen ja zagoz giro ba, fin, ez oso giro lagunen artekoa esan dezagun, Egia esan ere ez da izan igual espero genuen beste ez, bueno, ez, giro zen, baina nik hori esango nuke, ez, egukan egiten ditugu nafarietan eta gero hotelean gauzenean gaueko solasaldi luze hoietan eta batzuk inkluso enua esaten argia edo eguna urratu arterainokoa, baina bai aurre gauza asko ateratzen dira hotel bateko gelan, ez? Ta gure artean hobeto ezagutzeko balio izan du, ni dudarik gabe, lagun handienak eurek.